aski da esateko ordua da. Euskal Herria Bildu badu gatazkaren konponbiderako agenda. Badu politika antisozialei aurre egiteko agenda soziala. Eta badu azkenik, erabakitzeko eskubidea praktika eraman eta Euskal Herria independentziaren bidea jartzeko agenda nazionala. Eta badu agenda hauek konpartitzeko prestutasuna, gehiengo sozial eta sindikalarekin, eta abertzale aldakrikatzen diren alderdi eta eragile guztiekin. Agenda eta gogoa konpartiturik posible dira akordioak. Eta egunez egun bide hortatik ari gara instituzioetatik adibidez. Legintzaldi honetan besteekin batera gobernatzen dakigula erakutsi dugu. Foru Aldundian, hamarka udaletxetan, Donostian, hemen besteak beste, akordiak landu, eskaini eta lotu ditugu ezberdinekin gainera. Eta urrats kualitatibo oso garrantzitsuak eman ditugu instituzioen jardunean. Fiskalidade aurrerakoia, zerbitzu sozialen bermea, langileen eskubideen defentsa, klausula sozialak obra publikoetan. Eta nor haserretu da, nor haserretu zaigu, nor kiraintzen gaitu, adegik, bozento taldeak, honek, haserre hauek, ondo goazela, ondo gabiltzala esan nahi du. Urduri daude, gauzak ondo egiten ari helako. Zubietako erraustegia gelditu dugu. Hainbat enpresaren pagotxa amaitu dira. Eta Igeldoko herritarrei bere buruaren jabe izan nahi duten galdetuko diegu. Zein haserretu da, zein haserretu, PNV, PSE, PP, eta honek pozgarria ote den ez daki. Baina gure eredua berria dela, eraldatzailea, eta aurreko 35 urteetan egin dutenarekin zerikusirik ez duela, bai frogatzen du. Sasiz eta oztopoz beteriko bidea da justizian, demokrazian eta askatasunean oinarrituko den Euskal Herria eraiki nahi dugunentzat. Bide zaila, alegia. Hala eta guztiz ere, autu egina dugu eta aurrera egiteko bidea zer den ere badakigu. Euskal Herriko eragileen zein herritarren arteko akordio zabalak, konponbidearen, erabakitze eskubidearen eta langilearen eskubideen defentsa. Eta hori guztia zuekin batera, zen herria baita gakoa, martxan dagoen eta inor geldieraziko ez duen Euskal Herria. Beraz, martxan jarraitu, bizkor ibili eta jaiak dastatu.